Argiaren podcastak. Egon Harria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri entzule, Egon Harria saio berri batera, 3. denboraldikoa hau. Badakizu ez dela lehen saioa, Makiniek eman ziolako hasiera Zidernaut proiektuaren bisitarekin. Eta, Makin kanpoko lanetan dabilen bitartean guk barruko lanei helduko diegu edo horiekin jarraituko dugu behintzat. Eta gaurkoan, aztegi bat dakarkigu Euskal Herriko lehenengo hegalabur edo atungorri aztegia datozen asteetan itsasoratuko delako. Gipuzkoako Getarian jarriko dute, portutik 3,6 itsas milatara, 6 kilometro terdi dira horiek, 50 metroko diametroa eta 40 metroko sakonera izango duten bikaiola izango dira eta frogak ongi badoaz, ekainean 50 atungorri gizenduko dituzte bertan. Helburua 3 urtean 1000 tona pasatxo gizentzea da. Proiektuak Eusko Jaurlaritzak bultzatutakoa da, Gipuzkoak eta Bizkaiko kofradien oniritzia dauka, eta baita Zarauzko eta Getariako udalen oniritzia ere. Proiektua diseinatu eta eraikitzeko Itsas Balfego enpresa sortu dute, hitz egingo dugu enpresa honen inguruan ere, eta bere 170aren jabetza Kataluniako Balfego enpresarena da, eta 30koa Aztirena. Gaiak badauka bere pixua, behar du bere tartea ere, eta horretarako gonbidatu dugu proiektu honek izan ditzaken inpaktuak aztertzeko Lorea Flores, Euskal Herriko edo Hego Euskal Herriko Greenpeaceko ordezkaria. Ongi etorri. Mila esker. Aipatuko dugu baita ere hitzaldi bat emango duzuela Leo Belaustegi eta biok Getarian, azaroaren 14an, pixka gaia sakontzeko ere. Horren aurreko elkarrezketa izango da, pixka bat saiatuko gara gaia edo hortara ekartzen, eta lehenengo galdera bintzat, historikoki hegalaburra kainabera bidez arrantzatua izan dela, eta orain inguratze sistema bidez, hori izan daiteke agian alde nabarmenetako bat, beste espezie batzuekin ere, hala egin izan dute. Bi eredu horien artean bidean bada zerbait galtzen denik, alegia kainabera zarrantzatu edo behin ja bilduta daudenak inguratzea. Claro, bai, noski, azken finean kontuan hartu behar da, itsasa inguraketa teknika hori erabiltzen duten itsasontziak ja normalean tamaina handi xamar bat daukaten itsasontziak dira. Orduan hortik bera dauden itsasontzi txikiagoak edo batez ere artisau arrantzari lotutak daudenak, ez kainaberakin arrantzatzen duten horiek, eskubidea galtzen dute arrain mota hau arrantzatzeko eta beraientzat kalte ekonomiko larria bada, ez? Eta kontuan hartutan ja sektore hau gainbera handi sufritzen ari dena, honek kalte gehiago mino ez dio ekartzen, ez? Eta gero solastu gaitezke ere ingurumen inpaktuak ekartzen dituenak, baita janen dugun arrain horren kalitatea, ez? Ez da berdina selekzionatuz kainaberaz arrantzatzen den hori edo hori sare batean mota guztietako arraina galtzen dira eta gero gainera, ez? Itxita gizendu. Horrek denak badauka eragina. Ingurumen inpaktuak aipatuta, ze ondorio izan ditzake batzuk esate aldera edo esanguratsunak izan daitezkenak? Ugari dira, ez? Hasi gaitezke hori, gainustiak eta batetaz, ez? Aztegian egonen diren hegalaburra hauek, bertze arrain batzuetaz, berdelan gixako arrain batzuetaz elikatzen dira. Orrun, berdel horiek arrantzatu behar dira, hegalaburroiei emateko, eta berdela berez gu elikatzeko ere balio du. Orduan ez badago kompetentzia bikoitza nola baitere. Bertzei solastu gaitezke kutsadura kimikoaz, bai sareetan, bai atun horiek ongi mantentzeko, erabiliko direlako birusen aurkako osagaiak, antibiotikoak, ez kimikoa haunitz, gero uretan barreiatzen direnak, eta inguruko biodibertsitateari eragin sakona eragiten diotena, ez? Horiek bertze. Aipatu dituzunetan behintzat, berdele zelikatuko direla eta alakoetan ateratzen da ia gaitzerli, pentsu bidez ere izan ziteken, edo imaginatu daiteke, arrai horiek izango duten elikadura ez dela izango punta-puntakoa ere.
Bai, ez hori da, kaso honetan behintzat, bertze arrai batzu ez, elikatuko dire, haunitzetan egiten dena da, gainera horrek ere ekartzen dituna giza eskubideen urraketa, haunitzetan Senegal inguruan arrantzatzen diren arrain batzuek pentsua egiteko erabiltzen dire, edo Hego Ameriketatik ekartzen den soja bera ere ez, eta hor izaten da, pentsu, mota guzitako pentsuak sortzen dituzten baita ere ez, urrunagoko ingurumen kalte, eta inkluso hori giza eskubideen urraketak. Bai, normalki kate luze baten ondorioak eta ez dela kausa bat eta ondorio bat, baizik eta eragin eremu asko izan ditzakeen kate baten parte dela. Gero, kaiola batan jarriko dira eta normalki gaian esango dizute, lurreko ikuspegitik eta hitz egingo dizut eta ez naiz oso abila itsaskontuetan, baina uretan, ulertu daitekeena itxasoko korronte eta gainerako ekosistema zabalagoa direnak, eta horiek kaioletan jartzeak, edo hainbeste atun, edo hainbeste izaki behintzat leku itxi batean pilatzeak, horrek ze ondorio izan ditzake? Hori ez, lurrera baldin bagoaz, konparaketa ulergarriago bat bilatzera, nik uste dut gaur egun jendeak ezagutzen ditugu makroetxaldeak edo makrogranjak deitzen ditugun horiek, eta azken finean funtzionatzeko modua eta ondoriozko inpaktuak antzekoak dira azkenean, dire animali pila bat, izugarri pila bat toki itxi batean, eta horrek egiten du, alde batetik, beraiek itxita daude, hor akumulatuta, horren eritasunen bat sartzen baldin bada, erraiz barreiatzen da, ez? Eta horregatik lehen aipatu ditudan antibiotiko horren erabilera, askoz beharrezkoago egiten da, eta gero, bertzetik, kontu honetan lurrean errexago kudeatzen dira, adibidez, elikagaien hondakinak kasu honetan nola uretara botatzen den beti ez dute jaten, eta ondora joaten da, gorotz eta bertzeolako hondakinekin, eta horrek egiten du ere inguruan, eta batez ere itsasondoan materia organiko izugarri pila bat akumulatzea, eta eutrofizazioa sortu, olako bertze. Kontzentrazio oso handiten, ez? Desberdin izango litzakela, bestela ere, gorotzo horiek eta itsasoan barraiatzen dira, baina erabat deslokalizatuago eta dispersoago batean. Aipatu duzu antibiotikoen beharra izango dela, azken finean, makroetxaldeetan eta lurrekoetan ere ala gertatzen delako. Nola egingo da antibiotiko banaketa hori, edo nola egin daiteke itsasokoan ze? Banaka atunak atera eta horiek tratatu edo? Ja, naiz aditu honetan, eta ez dakit teknikoki nola inden den, baina pentsatzen dut logikoagoa dela edo etekingarriagoa uretara botatzea sustantzia horiek banaka arrain guzti hori txerto bat edo pastilla bat ematea baino. Bai, banaka harrapatu egin beharko lituzkete. Bizkaiko eta Gipuzkoako ontziek, aipatu dugu sarreran ere, kuota moduko bat daukate, eta kuota osoa bideratuko omen da horretara, aztegi horretara. Gaur egun Bizkaiako eta Gipuzkoako ontziei daukien hegalabor kuota, guztia 1.100 tonakoa da, esan bezala, eta enpresa horrei saltzen diote kofradiek. Han erabili ezan, errentagarriago omentzaie horrela egitea, arrantzatu eta komertzializatzea, baino horrek ere eragin soziala handi xamarra izango du. Bai, hor ere, nik ez dakit aitzongi nire lehorreko xamarra naiz, eta itxaskontuak ez ditu deti ongi kontrolatzen, eta kofradiek nola funtzionatzen duten, eta hor zea hots nabarmentzen diren gehiago, ez dakit, ez? Baina, gu udaberrian aldera egon ginen artisago arrantzan ibiltzen diren arrantzale txikiago batzuekin, ez? Eta kontutan hartu behar da, asteko hauek ez dutela kuotarik lortzen. Ez? Eta horrun txikien hauek gelditzen dire hortik eta... Hegalabur kota. Hori da. Hegalaburra arrantzatzeko aukerarik ez dute. Eta, beraiek erraten zuten beraientzat bai, beraiek borrokan ari dira eskubide hori, hegalaburra arrantzatzeko eskubide izateko, ze beraientzat bai ekarpen ekonomiko agitz garrantzitsua da. Orduan, hori ikusitan nola banatzen den kuota, handienen gana joaten da, agian beraientzat errentagarria ez da izan, baina txikienentzako eta juistun desagertzeko zorian dagoen arrantza mota hori, justu dela ingurumen kalte gutxiago daukana, proportzionalki lanpostu gehien sortuko lukeela, ze hori ez, gero itxasontzia handiagoetan,
lurrean bezala, ez, teknifikatuagoa dago dena, orduan proportzionalki jende gutxiago behar duzu, ez, orduan hori arrantza sektore jasangarriena dena, ez du eskubiderik hori arrantzatzeko, eta beraientzat inpaktu agitzlarri da. Bada, nola baiteko itxasoren privatizazio bat edo izan daitekena lako batetik kubota guztia bideratzea eta bestetik arrai kontzentrazio bat, ez? Ez dakit horrela ulertu daiteken, agian. Privatizazioa ulertzea da, ukitzena da modu desberdinetan proiektu honekin, ez? Alde bat, privatizazioa edo, ez? Horrago desberdinkeria bat, kasu honetan handienak hobesten ari dira, arrantzale txikienak kanpo guzten dira, eta arrantzale handienak horra dute nola baiteko aukera bat, beraien aktivitatea oraindik eta errentagarriago izatea, arrantzatzen duten hegala hori, aztegi honetara saldu, eta errentagarritasun handiagoa gainera kontutan hartu behar da, ustiategi edo, ez, itxita egonen diren uretako makroitxalde horietan, horiek ere espazio handi bat okupatzen dute, eta okerrezpanago egonen dira zonalde baten, ez lehori irakurri diot, orain arte baxurako arrantzale artisau batzuk horra dibez sardina eta bar edo antxoa arrantzatzen zuten, da orain kaiola erraldoi horiek egonen dire eta ezingo dira sartu, orduan alde horretik ere ematen da espazioaren privatizazio bat, orain arte denek erabiltzen zuten espazio bat, orain kaiola horiek okupatuko dute eta enpresa horrek bakarrik izanen du espazio hori erabiltzeko aukera. Kuotaren kontuekin bestalde badago kontu bat, uste izatekoa dena, kuotak egiten direla lekuan dagoen arrai kopuruaren eta populazioa bermatzearen arabera egindako kalkulo batekin. Baina kuota trafiko bat baldin badago eta kuotak salerosi baldin baditezke, horrek logika hori hausten du pixka bat, ez? Lekuan dagoen arrai kopuru hori bermatzearekin, ez dauka zerikusirik? Bai, horrela da, ez? Teorian, kuotak ezartzen dira, tokian tokiko arrain populazioa aztertuz, eta horren arabera erabakitzen da zenbat arrantzatzen alden, eta kuotak banatu egiten dira kofradien artean, edo, hegala burraren kasuan ere, ontzi bakoitzak, historikoki garatu dituen eskubide batzuengatik, ematen zaie kuota bat zenbat arrantzatu dezakete. Egia da, azken urteetan, Kantauri itsasoan eman diren kuota guzti horiek saldu egin zaizkiola Mediterranear itsasoan aritzen den Balfego enpresa honi, ez? Orduan horrek sortu du behintzat Kantauri itsasoan hegalaburra ez dela arrantzatu. Eta pentsatzen dut ez ditut datua, baina Mediterraneoan presio handiago bat ez hartzea, ez? Azkenean hemen arrantzatu behartzena, han arrantzatu baita. Eta zer da, Balfego honek Mediterranean sekulako arrakasta lortu dut, esan dutela Euskal Herrian ez gara gutxiago izango, eta hemen ere izango dugu. Urak ere desberdina dira, espezie berari arrantza emateko behintzat, ez dakit. Hor badago beste arrazoiren bat izan daitekeena, edo susma daitekeenik? Bai, guk badaukagu susmoak aldaketa klimatikoa eragiten hasi dela. Azken finean hori aldaketa klimatikoagatik itsasoko temperatura igotzen hasi da. Eta posible da Mediterranearrean, igoera hau azkarrago ematen ari da, orduan ja da bertako arrainaztegietan eragina nabaritzen hasi izana, ez? Eta beraien produkzioari lotutako datuak ez zain onak izaten hasi izana. Eta kontrara, lehen Kantauri itsasoa etzen espezionentzat hainen erakargarria, ez zitzaion hainbertze gustatzen, preziski urak hotzago zeudelako, baina berdin, ez? Aldaketa klimatikoaren eraginez. Kantauri itsasoa ere berotzen ari da, orduan hegalaburra ere hemen gustorago dago, eta itxura bada, ez? Balfego enpresak erran, Mediterraneoan ematen du, jada eragina nabaritzen hasi garela, eta epe ertain luzera izan daiteke eraginak oraindik taukerrago izatea, goazen saiatzera, Kantauri itsasoan etorkizuneko aukera bat daukagu. Izenetik saiatu dira, itsas Balfego jarreta eta ez dakite gertukoago egiteko, edo behintzat hor badago manaierren bat pentsatu duena. Bada beste kontu bat, pentsa daitekeena, agian, aztegi hauen bidez, Euskal Herrian, arrai kontsumo hori mantendu daiteke, edo behintzat, hegalabur hori Euskal Herrian jan ahal izango da, eta ez
Mediterranean hasiko balitz, gero ez litzakelako Euskal Herrira itzuliko, ez? Hemen baldin badago, hemen arrantzatu daitekelako eta hemen kontsumitu daitekelako. Logika horrekin bat dator? Ez zait iruditzen, zeren eta, datuek diotenagatik, badaude ez, Espainiar estatuan hainbat egalaburraztegia da, eta hau berri bat izan entzen, eta jakina dena da, egalaburra batez ere esport, osea, 180 gotxi Japonera eta antzeko herrialdetara esportatzen dela. Beraz, hemen geratzen dena eta hemen konsumitzen denaren zatia aitzaigitz txikia da, eta gehiorra nuke gaina kontutan hartu behar dugu egalaburra, egaluzea bezala ere luxuzko elikagai bat dela, eta beraz ez dagoela jende guztiaren esku, ez da igara sortzen proiektu bat, sekulako ingurumen kalteak izan dituela, eta sozialak ere bai, ez, artisau arrantzari begiratzen bai dugu, gutxi batzuentzako, batez ere esportatzeko, eta ez, persona aberatxenentzako edo elikagai izanen dena. Paralelismo batzuk ikusten dizkiote, beste proiektu mota batzuekin ere. Hau oraingoz egalaburrekin hasiko da. Eraman daiteke beste espezie mota batzuetara estrapolagarria ikusten duzu? Agian ez, agian bere kotizazioak eta arraiaren beraren neurriak ere eragina dauka? Zaila erratea hori, guain hemen Euskal Herrian nola itxasoan, hau da, ustuldena izanen dugula Espainiar estatuan, badira, batez ere gehien ekoizten dena, olako proiektuetan lupia da, ez? Eta gero baita ere urragurua, badire hainbat ustiategi horrelakoak, espezie desberdinekin, eta hori erran bezala Espainiar estatuan orain arte gehiena lupia dela ekoizten dena. Pentsatzu dut orain Getarian hasi dire hor, hori, egalaburra garestia delako ez, eta ekarpen handiago izanen da, etorkizunean ikusiko dugu, ez aldaketa klimatikoak antzinera egiten jarraitzen badu, eta baldin badugu elikagaien ekoizpenerako eta konsumorako sistema bat zeintan, batez ere enpresen interes ekonomikoa besten diren, posible liteke bai, ez? Gerora etorkizunera olako proiektu gehiago, espezie ezberdinekin, batez ere hori, interes ekonomikoi lehentasuna ematen dietenak. Itxas Balfego proiektu hau Getarian kokatuko da, esan dugu 3,6 itxas milatara egongo dela, eta hor badago elkarte bat, 12.000 esaten duena, hor artisau arrantza bakarrek beharmatu beharko litzakela, kostaldeko lehenengo 12.000etan. Hau ikusten da, mugara ez, kostatik asko gertuago jartzen dutela, alde horretatik, bertako arrantzaleekin edo artisau arrantzan dabiltzanekin eta harremanik baduzue, badukizue nola hartu duten berria edo? Bai, hori da, lehen aipatu dan bezala, ustut udaberri aldera elkartu ginen beraiekin, pixka jakiteko nola zeuden, zein ziren beraien arazo nagusienak, eskaera zituzten, pixkot ere gure aldetik ez, zertan laguntzen algenien, eta bereen kezka handi bat, bazituzten ez, bertze hainbat erranten bezala sektore hau aspaldian gainberan dago, eta etorkizuna gorria dute. Baina bertze gauzen artean, proiektu honi buruz solastu ziguten, ez? Erran duzun bezala, alde batetik beraien aldarrioa da, lehendabiziko 12.000etan arrantza presioa jaustea, eta batez ere hor bakarrik aritzea artisau moduan aritzen direnak, zeren eta hori teknika jasangarrienak edo kalte gutxien eragiten dituzten teknikak dira, eta horrek eragingo zuen bertan dauden arren populazioen gaineko presioa izugarri jaistea, horrun lasaiago daudenez, errazago ugalduko lirateke, lasaiago egonen ziren, estresatu gabe, eta lehendabiziko 12.000 horiek nola baiteko erreserborio bat bezala osatuko zuten, gero hortik joan entziren kanpora, eta 12.000tik kanpora ere arrantzatzen duten hoientzat onura izan entzen, ez? Azkenean populazioari hemen indartze uzten diogu, eta gero kanpora ateratzen diren, kanpoan ere nabaritzen da eragina. Horrun, proiektu honekin, segitzen da albidetzen, inguraketa arrain horrek suposatzen duen presio guzti hori,
Gehi, gainera, ditugu kaioloiek, zein dena gerran dugu, ingurumenean, kimikoki ez, kutsadura kimikoaren gatik, uraren kalitatea guztiz aldatzuten, eta horrek nahi eta nahi ez eragiten dira bai berdelei, bai bertze intereseko biodibertsitateari orokorrean, eta arrantzatzen diren arrainoiei partikularren bai. Agertu diren datu guztiak eta ikusita eta beldurgarria delako puntu batean, eta ez egiten iraganeko nostalgiatik askatuta behintzat, baina makroetxaldea datozkigu lurrazaldean, makroetxaldeak uretan, makroetxaldeak non nahi, eta dena oso kontzentratuta, dentsitate oso handian, hori gure bizi moduen zeren ondorio izan daiteke, edo nola iristen gara horrelako produkzio batetara? Nik erranen nuke gertatu dela batez ere azken urteetan elikadura eskubide bat izatetik merkatuko baliagai edo ez, hori irabazi ekonomikoak ateratzeko produktu bat bezala landu dela, ez? Orduan ja gure elikadura sistemak ez dio hainbertze begiratzen ze kalitate dugun, ze elikadura kalitate dugun, eta elikadura hori sortzeko orduan, ze hori ez, inpaktua gutxitzeko, eta hobetsi dena da, enpresen irabazi ekonomikoak, eta, klaro, enpresentzat zer da efizienteena, denak toki berdina pilatuta izatea, horrela kontrol gehiago dute, hori baliabideak toki bakar batera ekarri behar dituzte, produkzio aldetik ez, hori da, ez beraiei ekarpen handiena egiten diena batez ere ingurumen inpaktuak eta bertzelako kontuak kanpo uzten dituzte, berdintzaia eta kalitatea gutxituta ere beraiek berdin saltzen dituzte euren proiektuak. Horrun hori da, ez? Eta batez ere da ze garrantzi eman zaion edo zer jarri den lehenago gure elikadura sistemaren garapenerako. Eta sozialki ere askotan arrantza aipatzen dela eta arrantzaleak etorri dena, baina hor bueltan esan duzun bezala sektore oso bat dago, beste langintza mordo bat daude eta hori dena teknifikatzeak, ekarri lezaken aldaketa esango du epel esan da behintzat. Lorea Flores, eskerrik asko gurean izateagatik, horretaraziko dugu hilaren 14an Getarian duzuela solasaldia, Lego Belaustegi eta biek, gaurkoa entzun da, dute prest joango garela, eta galdera gehiago agian apuntatuta ere, antxe egingo dugula topo, eskerrik asko gurean izateagatik. Mi esker zuri. Eta zuei entzule, zer esango dizuegu, hauxe izan dela gaurko egonarria saioa, badakizue, denboraldi honetan ere, gaiak landuko ditugula plato barruan bezala, kanpoan. Eta saio guztiak izango dituzuela, bizibaratzea.eus eta arria.eus atarietan. Ongi izan, eta datorren arte.